Arratsaldeon Gasteiz. Zer moduz ongi? Hasiko gara abesti oso berezi batekin. Eta nik uste dut gaur hemen hurbiltasunean ederrena izango zela elkarrekin abesten astea, ez? Abesti berezia da, abesti honek eman diolako izena gure lan berri honi, gure bide berri honi, eta honela dio. La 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 la. Gasteiz ba? La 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 la. Lore zain zure negarrak lurra ondu dezake, iriko txoko guztiak uraz bete arte, malkoek gainera eroritakoek asan bidate. Loreak argiri gabe ito daitezke, argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Bazen. La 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 la. Galeak jandez beteak ezin dira loratu, euriak hazi guztiak eramaten baititu bidean ezin gelditu. Sustraiek urputzuetan ezin dute errotu, argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean, argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. La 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 la. Gasteiz altxa hotza llegoa. Bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean, lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe
galduta gaudea, lorerik gabea, galduta gaude. Mi esker.